Ikastunastera doa. Amatatu ahoa. Begiak ireki. Ireki belarriak. Piztiloren dena. Bazen behin Orioko herrian. Balea, balea! Esan zuen taraiariak. Entzun duzue, balea, guazen atrapatzera. Guazen, txalupara. Ez azkar polla. Esan zuten arrantzaleek. Atxetik ez, hobeto horretik! Te estás matando. ¿Quién se nos conflicto? Bai, banatu ezagutzen ikasteratzean. Apai zerien mango diogu. Baina, parteriko berena da. Si tiene un parte. Baina nor zara zu? Juan Sebastián Elkano nahi munduari buelta emango diot lehena. Oazen behar ikurtu ezagutzera. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Agur nire ama lasten goxoari, agur nire maite politari. Ezeginega etorriko naiz, egunen baten gozez kantari. Beste arazo askoren artean piratak ere agertu ziren. Guk kortxanak gara! Turtxirrigearentzat egiten dugu lan. Berraldi emango ziozuen gauzak guztiak. Baina zer da hau, hemen ez dago dirurik. Plastiko bakarrik. 3 urte behar izan zituen munduari bide emateko. Begiratu denak planatok lortu dute! Zerako bida izan da? Oso luze eta gogorreka eta gaixotasunak eta piraten erasoak gainditu behar izan ditugu. Joan ziren guztietatik bakarrik 18 bueltatu ziren. Alabazan eta izan, ez da dirego plastiko gehiago itxasoan. Ha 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 ha.